kontzeptu kontu. Eske begiratzen nagoenaz, eta leku batzutan ipintzen dago konkurso bakarrik, beste bat zehaztu iten dago. Bai. Bale, hasiko gane gozue. Esoiko osoko bilkura ospatzen dugu, 2025ko apirilaren 23an, arratsaldeko 7etan, hurrengo gai zerrendarekin. Puntu bakarra litzateke, plantilla organikoaren eta lanpostuen zerrendaren aldaketaren hasierako onarpena. Komentatu izan dugu batzordean, nondik pixkatera tortzen den kontu guzti hau, badakizu lanpostuen balorazio bat egin izan dela, eta azkenengo urteetan ibili izan gara adostasuna bilatu nahian, eta azkenengoz, badakizu bi ordezkari dagozala, LAFek eramaten ditu laboralak eta ELAK funtzionarioak, eta negoziazio mailetan, hainbat eztabaida egon izan dire, eta azkenengoz LABek aldeko bozka eman, eta nik ja ikusi neban aukera aurrera egiteko, ze berez aipatu izan dute beste batzorderen baten, funtzionarioen aldetik batez ere arlo zehatz baten egoala talka, eta guk oso argi ikusten gendun talka hori ez ala horren bestekoa eta argudiatuta zegoala gure partetik. Eta oro har, balorazioa ekonomikoki nahiko orekatua gelditzen zala, lanpostu guztiak aztertuta, betik gora eta goitik bera aztertute, eta aurrera egin izan da. Prozedimentalki, negoziazio maitik pasa ostean, antolakuntza batzordera eraman izan da RPTA eta plantilla organikoa, negoziazio maitik pasa aurretik, pasa ostean, eta behin diktaminatuta, prozedimentalki bilkurara ekartea badagokio, eta gaur ona dakargu zera, plantilla organikoa eta RPT berria, ikusi badozu pixka dokumentazioa nahazgarria izan daiteke, epealdi baten postu zarrak eta postu berriak batera bizi iraungo dabe, postu berri horiek egokitu arte, atara arte, hainbat izango dire barne promoziozko prozedurak eta beste batzuk izango dire OPE bidezkoak. Eta horbe komentatu izan dugu negoziazio mailan, lehentasunak finkatu beharko direla, hainbat arlotan nik uste adostasuna badagola, argi dago brigadakoen alorra lehena izan beharko dela, aurretiazko akordio bat dagolako hor balorazioa egin den tarte horretan, azkenean brigadako zaintzak eta tarteko dagoz, eta hori funtzionagarri egiteko, danak izan behar dire askotariko inkizunetarako langileak, eta gaur egun danak ez dire. Badago horre peoiren bat, eta horre guztiak plantilla berekoak eta postu berekoak izan beharko lirateke. Orduan hortik abiatuta, gelditu gara adosten joateko zeintzuk postu atera eta ze promozio batez ere, promozioekin hasteko, finkatuko ditugula hurrengo bileretan zer guzti horiek. Eta, ez dakit horan zalantzarik edo deko zuen edo zerbait... Bai, eskatu. Bai. Bai, guk zelan eskaren bilera horren parte izen, dugu gure lanketie, egon gara langileen ordezkaritzekin berbetan, eta ordezkari bizekin berbetiaz aparte langilearen batekin egin dugu berba, eta ikusten dugune da langile batzuen dako hobekuntzak egongo diela, hobekuntza puntualak egongo diela,
nik uste dut balorazioen izan nien bebardine esan gendule ez, bueno, guri honek biurre moten dozku, eta biurre, baino gehiago igual, ba ikusten dugune da, zerbitzu batzuk eta postu batzuk amortizazio bidea jendo izela, eta horrek ekarriko dauela zerbitzu batzuk privatizatzea. Ulertzen dugun arren langile batzuk eta laboralen aldetik aldeko boski emon dabela, euren mesedetan, euren pertsonalki euren mesedetan doielako, baina uste dugu herrizen eta herrizek emon bidau esan zerbitzuen kontra joan likela ikusiko da, baina guk uste dugu kontra joan likela eta privatizazioen sakonduko dela ondino gehiago. Gero eskara sartuko detailetan, esan duzu, guardiak eta, bueno, eskara olako horrek bai di egunerokotasuneko detaileek eta horrek bai langileekin adostu eta landu biko diela, baina guk orokorrien hartute eta herrizen osotasune behitute guretzako badekoz kalte batzuk eta privatizazioen kontra gabezenez, ez dotzau RPT honi aldeko boskaik emongo. Bueno, guk uste dugu egin beharreko kontu bat zala, horreka bilatze aldera. Askotan komentatu izan dugu batez ere kirol zerbitzuei dagokionez gaur egun jada zerbitzua zaigu gustatzen pribatasunen edo arlo pribatutik ari garela kiroldegiak kudeatzen, ze azkenean argi dago hainbat eta hainbat zerbitzu enpresa bidez bideratu behar direla, kurtso guztiak ezin daitezke udal langileen bitartez bideratu eta zerbitzu horiek berez udaletxe gehientsunetan ez badire danetan horrela eskaintzen dire eta gaur egunean dugu sistema misto bat ez dela bape eraginkorra. Hori argi dago eta eztabaidatu dugu, hitz egin dugu, eta nahi badugu bertan dagozanen lanak benetan estabilizatzea, jardun osoan lan egitea, nik uste dut aukerak baliatuko direla zerbitzua enpresa bidez bideratzen dugunean. Kudeaketa ez da izango pribatua, ze kudeaketa publikoa da, udalak antolatzen du kiroldegiko eskaintza eta enpresak bakarrik egiten duena da, udalak eskatzen duena bete, kurtsoak eman, besterik ez, beste modelo batzu badago sortik, non enpresari lagatzen zaion kudeaketa osoa tasak ipintzerena barne, eta hori ez da inondik inora planteatzen, gaur egungo funtzionamentu bera planteatzen da. Gertatzen dena da, sorosleak egunean izango direla enpresa bidezkoak eta kontroleko langileak udala jasotzen ditu. Plantilla organiko berrian agertzen den, RPT-en agertzen den moduan, horiek komentatu izan dugu, lehenengo eta behin laboralak dire, funtzionarizazio bat bideratu beharko litzateke eta pasatuko dire administrari laguntzaile izatera. Eta gero hortik, administrari izatera, barne promozioa dana dago nolabait eskalatuta eta udal langileak izaten jarraituko dute. Uste dugu hori onuragarria izango udalarentzat eta gero bestetik, kirol zerbitzuetan jardun egokiagoak sartzeko aukera ere emango duela zentzu horretan. Gure partetik, horrezeatik planteatu izan dugu hau, aldeko bozka dugu. Pikoa danez. Orduan, bai. Eta badakit zau, lehen ez da bai da barrein eukin gendun balorazioen inguruen, baina, zorionez ero zoritxarrez sektoreko langile izenaz, eta badakit ikastaro guztiak ezin lekezela personal propizioaz eskainiz, ordu oso gitxi izaten diren normalien, eta abar. Baina, bai, beste lanpostu batzuk publikoek izan likezela, eta zerbitzue, gure ustez, zerbitzue kaltetute urtengo da, baina batez be urtengo dana kaltetute da langileen egoera
laborala, ekonomikue, eta abar, eta abar. Orduen, hoxe. Buskatzera ingo dugu. Proposamenaren aldeko boskak, kontrako boskak, abstentzioak. Astelehenean lurralde dukogu, botako da deialdia, bai. Eta eskatu zenuten PGU-aren inguruko oianeren behin betiko erantzuna.